happy, happy. La mentira, me pongo colorado, me pongo colorado. Aunque parezca mentira, me pongo colorado, me pongo colorado. Oso bizi gara. Kuku! Arratsaldeon Idurre eta Nati, zer modu zaudete? Ondo. Ongi. Jolasteko gogokin? Bai. Ongi pasatzeko gogokin? Bai. Horixe egingo dugu ba. Gaur ze gaia tokatuko da? Ea Natin esku horrek zer egiten da. Eman fuerte. Iepa, ta. Kultura, oso kulturan ea ze tokatu dan. Musika. Gustatzen azaizue? Bai. Kriston suerte izan duzue. Musika. Aber musikarekin, lehenengo galdera zuretzako izango da. Idurre, bai. Ni kantatzen hasiko naiz, eta dakizun nola jarraitzen duen kanta honek. Odyssée du volcan, l'incendiale sur la paix du vent. Voyage, laissez-moi te faire, laissez-moi te faire. Nik uste dut, asmatu duzula oso, ongi! Happy! Nati, zuretzat galdera. Lady Gaga abeslariak MTV sarietara honakoa eraman zuen. A. Haragiz egindako soineko bat. B. Zizarekin egindako txanoa. Eta C. Xabuzarren egoekin egindako kaka. A. Haragizko soinekoa. Ea asmatu zuen bai ala ez, begiratu. Halaxe da! Oso ongi! Holaxe da, ke artistak! Mutriko ditena dakite. Happy, bang! Abesti bat jarriko dugu, eta ea, lehendabiziko zuk Idurre, ea dakizun koreografia nola den. Bale, hortarako zutik jarri bako zu. Ze kanta da, Idurre? Dale a tu cuerpo. Alegría Macarena, oso ongi! Kuku! Oain, Nati, zuretzako beste bat. Jarri zutik ea gogoratzen duzun nola dantzatzen zen hau, bale? Saturday night, I feel the air is getting hot. Like you, baby. Hola! You'll make you mine, you know I'll take you to the top. Oso ongi! Zuek zarete diskotekera! Saturday night, zemo dantzatu dugun guk abestionekin, nola ligatu da dantzatu. Bueno, lehenengo froga honetan ikusi duzue, artistak dira, Idurre eta Nati dantzatzeko asunto honetan, perfecto. Hauxe da, sekzio berri bat. Anere anaia bikiaren abenturak, bale? Irudi bat jarriko, Idurre zukartu hemen, oraindik ez eman, ea zer gertatzen den, bai? Eman play. La culpa ha sido solo mía. Hostia, a ver, vamos a repetir de nuevo que no le he cogido, venga, berriro, Ya está, hortxe geratu da. Ze gertatuko da? Agarraua dantzatuko dute nere anaiak eta Julianek. B. David Zibera platoa uzten du biekin errendituta, janazkatua. Eta C. David Ziberak aktuazioa berari egiten usteko eskatzen die. Nik uste zedala. Orain ikusiko dugu, ala den. Euskal Herria ondarrua, venga, ven nola den. Canta, Cibera. Venga, Cibera. Perdóname, yo no sabía. Ez duzu asmatu, posible zen bestare, baino gu. Happy bang! Bueno, Nati, orain zure txanda. Eman, play, horrelita ea ze pasatzen den. Begiratu ongi, Hoize da, begiratu, dantzatzen ari da, aurrezkoan, eranaia, ze ongi dantzatzen duen. Zer gertatuko da poliziarekin? A. Gaizki ulertu bat izaten du eta eskuburdinak edo esposak jartzen hasten zaio. B. Irrintzi bat botatzen dute bien artean eta dantzan hasten dira. Eta C. Txapela eta kaskoa trukatuko dituzte. A. Natik esaten du gaizki ulertu bat eta esposa jartzen dizkiola nere anaiari. Bella, cambiate con Leo. One moment, dispositivo. Yes. And then, opa, se bolilla. Yesca. Natik ez du asmatu. Ai, zau sartazen nere anaia, nola ibiltzen zan. Horrek zer esan nahi du. Bigarrengo froga honetan biek potx egin dutela. Ez dutela asmatu. Zer esan nahi horrek, biek iristen zaretela, gure finala ondira. Txaloak, oso ongi! Caramba, carambita, carambiuri. Caramba, carambita, carambiura. Caramba, Caramba, carambita, carambiruri, caramba, carambita, carambiruma, caramba, carambita, carambirumi, carambiruri.
Juba! Aize ongi! Lau kanta, baldin badakizue ze kanta den, txast eman. Lehenengoa. Igual kasako dut, egun osoa eta ez duz asmatuko, ez da? The Kid, Laroi eta Justin Bieber, Stay. Begira, gure kamarak eta dena kantzatzen ari ziren berdin da. Happy! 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 Bigarrengoa. Idurre. Uste dala gozategi, egunon kantalda izan. Pamparabara papaparaba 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 papaparaba. Alaxe da, oso idurre! Begira, ze kanta polita entzun! Ona, oso ona da, bai! Happy! Venga, Nati, hurrengo ega asmatzen duzuzuk, bai? Ze kanta da? Michael Jackson. Michael Jackson da! Billie Jean! Begira, ze kanta da! Koko! Eta azkena, hau asmatzen duenak gure hartzaiaren gazta eramango du. Nahi zute dantzatu? Atxa! Atxa! Asko egin du. Hainbeste dantzatu eta ondoren, hortxe zabian demora guztian Nati. Balakizu Nati zer kanta den? Txakurrana Pitbull. Pitbulla! Osongi! Timber! Entzun kanta! Happy! Happy! Bang! Horrek zer esan nahi du, idurre sentitzen dut, baina gaurko gure hartzaiaren gazta, Natik irabazi du! Nati! Zuretzako da gure hartzaiaren gazta, pozik egon goza emozionatu, gustatzen zaizu gazta, honez esan ez ez. Nola bukatuko du Pitbull, Timber kantarekin. Bega, goazen!